Eta gaurkoan, sei elkarteko koordinatzailearekin egoteko aukera izanen dugu, Maite Zigandarekin bigarren aldiz gainera etorriko zaigu, eta jadani jai kurtsoa bukatu duzu, ez? Ikasturtea gaur amaitzen da, arratsaldean eta ongi etorri. Arratsaldean, eskerrik asko. Bueno, gaur azkeneko eguna izanen duzu, gauza gehiago ere badituzu aurrerago, eta aurretik, ez? Hori nabarmenena dela gainera, gauza asko egin dituzu, ez? Zer nabarmenduko zenuke ikasturtenetatik, nola joan da? Bai, bueno, urtero nik uste dut eskoletan bezala, egiten duzu konparazioa, konparatzen duzu. Nola izan zen aurreko urtea, edo aurreko taldeak, urtero aldatzen dira taldeak. Eta berez, aurten oso urte polita eta lasaia izan da. Parte hartu dute gutxi gora bera 110, 120 nerabe, 12-17 urteko neska-mutilak, justo etorri berriak. Hori, justo elkartean egiten dugun lana da, hori, eta beste herrialde batzuetatik etorri berriak diren nerabei harrera eman. Eta hori, aurten 110, 120 nerabe atenditu ditugu, eta justo gaur bukatu behar zen kurtsoa, baina festa atzo egin genuen, atzo arratsaldean. Taldearen, antolakuntzaren gatik aurreratu genuen egun bat. Eta oso festa polita izan zen. Azkenean, bolondrez pila parte hartzen dute, festa polita antolatu zuten, eta bukaera eman genion kurtso honi. Aurreko kurtsoarekin konparazio egin zenutela aipatu duzu, geroz eta nerabe gehiago daude, gutxiago, urtez urte aldatu zoa, kopurua? Urtez urte aldatzen doa. Oia daramago 18 urte. Gure alkartea ditu urte asko. Baina egia da, orain momentu honetan, astero norbait berria etortzen dela. Amatxo bat edo aitatxo bat etortzen dela, esaten aberrez, bere seme-alaba etorri dela eta parte hartzen alduen. Batzutan ez dago lekurik, baina gure elkartean gertatzen den gauza bat da, nerabe hauek pasatzen ari dute, deitzen diogu migrazio dueloa, dolua. Hau da, beraiek batean, orain, amatxo ez ezaguna, esaten dut amatxo, egin dugun ikerketa batean gehien bat direlako amatxoak ekartzen dituztenak. Amatxoak igorin dela mediaz 10 urte etorri ziren, gehien bat Iruñara edo Iruñeko herrietara, hori da, eta han utzi zuten. Gero hor daude arazoak nazionalitatearekin, paperekin, amatxo bakarrik etortzen da, eta hor hasten da legalizatzen bere egoera. 10 urte ondoren, esaten die, alaba edo semei, batzutan da bat, beste batzutan dira 4, segun, etorri behar direla berarekin bizitzera. Karo, bera, eramaten ditu 10 urte itxoiten, noiz etorriko diren. Baina egia da, 4 urterekin utzi bazituen orain 14 urteko nerabe bat hartzen duela. Eta 10 urte horiek aldaketa pilo gertatu dira bere seme-alabaren inguruan, ez? Lehenengo gauza, zu galdetzen badiozu hemengo nerabe bati, orain aldatzen badiote bizitzeko lekua, ez? Pozik egongo zen, nik galdera egiten diet. Bihar Frantziara joan behar zarete, Parisera bizitzera, handago zuen ama, ez duzuen ezagutzen ama, baina joan behar duzue ara. Nola sentituko zinateke, ez? Eta denak nik ez noa, eta nire lagunak, eta gehienak, falta, bere amatxi, edo normalean amatxi beste batzutan izeba, bereiek izan dira beren amatxoak, orduan, utzi behar dute baita hori, beren eskolak, beren dena. Orduan, etortzen dira ona eta daude oso triste, oso. Orduan, tristura hau, ongi lantzen bada, oso garrantzitsua da, ongi lantzea, bestela, gauzak ez badituzu lantzen, ez dakizun noiz aterako da, eta ez dakizu zein modutan, ze arazo izango duzun. Hori egiten dugu sei elkartean, landu tristurak eta arazo horiek, arazoak dituzte baita erlazionatzeko beren amatxoarekin, batzutan bere amatxoa edo bere aitatxoa beste neska lagun edo mutil lagun berri bat dauka, edo senarra, izan dute nini bat, eta aldatu da familia, eta ikusten dute bere burua pixka bat familia horretatik kanpo.
Orduan baita egiten dugun lana da berriro familia hori elkartzea, elkar bizitzea eta berriro sentitzea familia bat direla eta ez dakit hurbiltzea. Eta hori da gure lana. Alde batetik lan familiar hori eta beste aldetik tristurak eta pasatzea nola, lagun berriak ezagutzen kostatzen da asko, beraiek sartzen dira bere etxeetan eta ia ez dira ateratzen, orduan, etortzen dira elkartera nahi dutelako, esan behar dut gauza bat, hemen oso zaila da elkarte batean, horrelako nerabeak, beraiek nahi dutelakos parte hartzea. Osea, beraiek etortzen dira nahi dutelakos. Eta hori da, 12-17 urteko nerabeak etortzea astean. Nahi dutelako, ez? Nahi dutelako. Eta gainera, super errespetu handiarekin, oso jatorrak, nahi dut, ikusten zaie gogoa dutela, hori, aukera hau, ez, aurrera aprobetxatzeko, eta benga, ez, nik saiatuko naiz, eta niretzako hori da, oso aberasgarria, ez? Bai, oso aberasgarria eta sorpresa, ez? Osea, ostras, jatorrak, ez? Beti nik elkarte honetan egon baino lehen neukan ideia, ez? Etortzen direnei buruz, ezen hain jatorra, ez? Eta jogoten zara beraiekin eta konturatzen zara ze esfortzuak egiten dituzten, ze gogoak duten, ez? Integratzeko edo eta batzutan ze arazoak baita aurkitzen dituzte. Gainera, hor integratzeko arazo oso desberdinak izango dituzte, ez? Baina batzuek agian ez dute ez da hizkuntza ere menperatzen. Bai, batzuk ez dute hizkuntza, bai. Zailagoa. Bai, zailago. Baina, bai, zailago eta beste batzutan errazago. Adibidez, gure elkartera etortzen direnak, gehien bat etortzen dira Boliviatik, Kolonbiatik, Ekuadorretik, baina askotan etortzen dira Senegal, Txina, Ghana, ez dutela menperatzen hizkuntza. Egia da, zuk hizkuntza bat menperatzen ez duzunean, hasten zarela ikasten zerotik eta erraza dela hartzea. Hartzea, adibidez, Boliviatik etortzen direnak badute hizkuntza beste modu batean erabiltzen dute eta kostatzen zaie gehiago aldatzea hizkuntza. Orduan, espentsa batzutan hauei kostatzen zaie 10 urte daramate hemen eta oraindikan kostatzen zaie, ez? Kodigo batzuk aldatzea eta hori arazoa ematen du. Adibidez, elkartean ikusten dugun arazo bat da, hori, pasatzeko dolu hau, ez? Lehenengo dolua da, hauek nerabeak dira, eskolara joaten dira, ez? Gainera behartutak, institutora, bai, bigarren hezkuntzan daude gehienak. Eta, beraie dute idazteko modua edo oso desberdina dela, eta arazoak ematen dira hemen. Azterketa bat egiterakoan, kontutan izan behar duzu hemen, ez? Hemen dauden arauak edo, eta guk elkartean baita laguntzen diegu hori ikasten, ez? Hemengo arauak, hemengo eskolako, han ematen zuten Boliviako errekak eta hemen eman behar dute hemengo errekak, ez? Laguntzen diegu egiten guzti horri. Zer gertatzen da batzuk urte batean dolu hori pasatu dutela, eta orduan urte bat daudela elkartean esaten diogu, zorionak oso ongi, ez? Eta bera, esaten du, eski oso ongi nago, ez dut behar, ona etorri. Baditu lagunak institutoan, hartu ditu eskolako tareak eta oso ongi doa, ez? Eta jazta, moldatzen dira. Moldatzen dira. Eta horregatik, urtean zehar, sartzen aldira beste nerabe batzuk, ez? Gehienez, egon daitezke elkartean 2 urte, ez? Delakoz, dolua pasatzeko behar den denbora. Bueno, hau guztia izan da ikasturte honetan zehar egin duzuena, ez? Baina abuztuan ere ipatu diazu, ez? Gauza gehiago egiten dituzu. Orain itxi dugu kurtsoa, baina abuztuan daukagu lehen harrerako programa. Orain badaude 2 momentu urtean zehar, etortzen direnean, ez? Bat da, gutxi gora bera orain, hasi dira etortzen, han kurtsoa bukatzen denean, orduan ekartzen dituzte, eta, bueno. Eta orduan, orain etortzen ari direnak, orain dira hilabete batetik ona etortzen ari direnak, ez dira kurtsoan sartu, baizik eta ematen ari diegu lekua daukate abuztuko programan parte hartzeko. Zerten da abuztuko programa, da oso programa asko zer lasaiagoa, oso pentsatu nerabeak direla, askok
han, beren herrialdeetan, beren eskoletan nota onak ateratzen zituztela, eta honei legatzerakoan, osea, gertatzen ari zaie guzti hau, familia berria, ez dituztela lagunak, tristurak, eta gainera eskolan, osea, esfortzu asko ematen dute ikasten, baina ez dute gainditzen, Orduan, abuztuan zer egiten dugu, etorri diren berriak direnei ez egoteko etxean egun osoa, egoten direlako etxean, ez dira joaten ez igerik lekura, ez ezerrez, lehenengo harrera ematen diegu goizetan. Orduan, etortzen dira goizetan, ordu terdi egiten dugu, deitzen diegu nivelazioa, nivelatzeko ikasketak, eta, bueno, azteko bere lehenengo erlazioak, etortzen diren lehenengo egunean, etortzen dira horrela, eta ikusten duzu azkeneko egunean, farreska, aldaketa oso jatorra eta oso polita bolondresentzako pentsa, etortzen direla, bere denbora pasatzen dutela beraiekin, eta ikustean, abaritzea, beren lana badaukala gero ondorio bat, Eta orduan, etortzen dira, lehenengo ordu terdia da tareak egiteko, edo nivelatzeko, nivelazioa egiteko. Eta gero, joaten gara ezagutzera Iruñako edo Iruñerriko leku desberdinak adibidez. Egun batean joango gara ezagutzera Iruña. Eta egingo dugu ginkana bat Iruñan. Edo ikasteko nola mugitu behar diren autobusean, Bilabesan. Eta egiten dugu Bilabesaren jolasa bat. Edo jaten gara ezagutzera Yamaguchi zonaldea. Beste egun batean joten gara bainatzera, karo, bainu jantzia jartzeko forma ez da berdina munduko leku guztietan, Eta orduan, joaten mazai leku batera, ez dizut utzi behar, eraman short bat, esaten den bezala, galtza eraman behar duzu baino jantzi bat. Orduan, baita kodigo horiek, lehen hitz egin dugun kodigo horietaz, baita lan egiten dugu horrekin. Joaten gara bainatzera uhartera, badagoela hor bainatzeko zonalde bat, eta hor baita lantzen dugu guzti hori, lotxak kentzea, jartzeko baino jantzian, animatzen ditugu baita gerilekura joatera, eta egun bat pasatzen dugu Arantzadiko gerilekuan, eta berriro, landu nola joaten da gerilekura, nola baino jantzia jarri, guzti hori. Eta horrela, eta egia da oso hilabete polita dela. Gero pasten dugu gau bat, aditu batek eramaten digu ezagutzera Iruñerriko izarrak, eta egiten dugu gau izartzua, joaten gara, eta gero egiten dugu pijamada, sei elkartean. Eta behintzako da, lehenengo eguna etxetik kanpo, lagunekin, eta, da oso hilabete berezia. Gainera, erlajatzen dira, gero kurtsoa berriro hasteko, indarrez, eta... Oso, gainera urten, izan duzue Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikasle bat, ikerketa bat eginez, eta datu gehiago ere izango zen dituzten, elkartaren inguruan. Joan den urtean egin genuen, beste ikasle batekin egin genuen datuak sartzeko programa bat, oso berrezkoa da, jakin nondik etortzen diren, batzutan baita entzuten dugula, etortzen dira eta kentzen digute etxeak, etxe sozialak kentzen digutela. Gauza guzti jakiteko, egiten dugu ikerketa bat urtero, jakiteko nolakoak diren etortzen direnak. Eta hori, orain atera dugu ikerketa hori, eta oso interesgarria da, kolgatuko dugu gure websarean, edo nork ikusteko, baina, nik esango nuke horrela, gehien bat etortzen direla Amerikatik, baina bai asko etortzen dira Txinatik asko handitu direla, askotan esaten dela, txinatarrak ez dute parte hartzen, sei elkartean bai. Eta hori, beste datuen artetik, gehien bat amatxoak direla, ekartzen dutenak, erreagrupatzen dutenak, beren seme alabak. Normalean bakarrik bizitzen direla amatxoak, baina gehiengoak bakarrik bizitzen da amatxoa. Beste gutxiengoetan da aitatxoa ekartzen dituena, baina oso desberdintasuna handia dago, gehien bat amatxoak dira. Migratzen dutenak lehenengo. Etorri direnak. Eta oso gutxitan aitatxoak etorri dira eta gero familia guztia etortzen da. Zeiren kasuan, hori, horrela da pixka bat lana, Gero baita, zenbatek daukaten hemen
etxea, ez? Etxe soziala edo alokatutak. Eta gehienak daude alokatutak, baina konpartitzen. Hau da, etxe batean alokatutak daude beste familia batekin. Hori baita, jartzen ditu beste arazo batzuk, ez? Eskolan esatea behar duela bere maila, bere lekua, eta, hori ez dute, eta orduan guk elkartean, joeten gara ezagutzera liburutegi publikoak, jakiteko, ze zerbitzuak dauden, baita joeten gara ezagutzera gaztediaren etxea, hor gauza pilo egin dezaketelakos, edo egia da, adibidez, asko gehien bat mutilei gustatzen zaiela, aritzea kirolean futbola, da gehien gustatzen zaiena. Etortzen dire igual bere herrietatik eta han jolasten zuten kriketa. Kriketa hemen jolasteko oso aukera gutxi. Eta ikusten dute hemen gehien bat dela futbola, ze, horrekin izan dezakegu eztabaida handia, baina, eta orduan nahi dutela futbolera jolastu. Egia da, futbolera jolasteko dirua berdela. Eta normalean baliotzen duela dirua asko. Orduan, saiatzen gara elkartean, edo talde berri bat sortzea beraiek, edo, horrelako zerbait egiten. Aukera asko dago, Eta, hori, ikerketa egia esan, hemen bar diogu bueltatxo bat, baina ez da bakarrik datuko kuantitatiboak, baizik eta neska, Sara, izan zela ikaslea, Sara baita egin zuen elkarrizketak. Eta hor agertzen da, nola sentitu ziren etorri zirenean, gutxi gora bera elkarrizketan kontutan izan zuen bere doluaren prozesua. Eta oso interesgarria da. Hor webgunean jarriko dugu. Eta oso interesgarria. Hori bai, erderaz egongo da, baina, Erreta zain atzo ospatu zenuten, ez? Ikasturtea amaitzeko eguna, eta esan diazun moduan festa asko egiten dituzue, Bai, festak egin behar dira, ez? Hone pasatzeko. Bai, noski bai. Beti, festa batean beti, hemen bezala, merendola bat dago, eta gutxi gora bera. Elkartean aurten, urtarriletik, parte hartu dute gutxi gora begera 70 bolondrez. Eta, bai festak eta egiten diren gauza guztiak antolatzen dituzte bolondrezak. Beti, lankide batek izaten da pizka bat organizatzen duena edo antolatzen duena handiena. Eta atzo itxi genuen kurtsoa, baina maiatzaren 14an egin genuen 6 eguna. Eta urtero egiten duzue. Hori urtero, bai. Da, hori elkartzen gara, bai nerabeak, bai familiak, bolondrezak, parte hartu dugun pertsona guztiak. Eta nahi duena, irekita dago, Adibidez, aurten joan ginen arazoak izan genituen, aurkitzeko leku bat egiteko, karo, gara, igual, aurten egon gara parte hartu dugu 120 pertsona. Orduan, karo, 120 pertsona. Bai, egiten dugu kalderete lehiaketa. Ikusten, da superpolita egun hori. Ikusten duzu, leku guztietako amatxoak eta nerabeak kalderete bat egiten, bakoitza bere estiloan, eta da oso egun berezia. Aurten arazo handi bat daukagu, igandetan egiten dugulakoz. Zergatik, normalean familiak, berez, ikerketa honetan agertzen da gehienak lan egiten dutela amatxoak, begira, badago gauza bitxi bat. Orain krisiarekin, langabezian geratu dira gehiago aitatxoak, amatxoak baino. Aitatxoak normalean lan egiten zuten konstrukzioan, errolako lanetan, eta hori krisiarekin, nabaritu dute eta asko geratu dira langabezian. Baina amatxoak gehienak mantendu dute bere lana, zergatik. Bere lana zelakoz etxe batean lan egin, interna, eguna eta gaua lan egin, eta mantendu dute bere lanak. Zer gertatzen da, bakarrik libratzen dutela astean behin, eta gehienetan izaten da igandean. Orduan, aukera da igandetan egitea, guretzako oso gara... Aliketa gehien elkartzeko, ez? Bai, eta gainera guretzako oso garrantzitsua delakoz familia. Berez, igandean, maiatzaren 14an egin genuenean, amatxo bat eta esan zigun, nire lehenengo aldia pasatzen duela eguna semearekin. Eskerrik asko.
Ez daukate aukera asko. Beraien erlazioa dagoelako pizka bat, horrela. Ez direlako animatzen eguna pasatzera, eta batzuentzako izan zen aukera polita. Eta orduan, arazoak ditugu igandea denez, leku publikoetan egiteko. Azkenean, izten dutelako, igandea bada, edo egun osoa itxita, edo egun erdia itxita. Orduan, Muruko kontsejua oso jatorra, ireki zigun bere herria, eta oso gustora egon ginen, oso herri polita da. Bere atrioan egon ginen, bero asko egin zuen, egun horretan, eta sartu ginen hor atrioan dela oso polita. Utzi genuen herria, nik uste du, zegoen baino garbiago, oso respetu handia daukate, eta oso zaindariak dira, eta norbaitek aukera ematen dionean, berez oso... Eskerronikoak. Bai. Eta oso gustora egon ginen. Ikusten da, gainera horrelako jaiek badutela esanei oso berezia, bai zuentzat, bai sei elkartean parte hartzen duten guztientzat, bolondresentzat, Bai, hombre, nik uste dut hainbeste festa egitearena... Familiak ezagutzeko aukera ere... Bai. Bereiekin egiten dugu lan handia, urtean zer, jabetero behin, elkartzen gara familia guztiekin. Beste proiektu batzuk baditugu, ez nahi sartuko bestela, txapa bat botako dizut. Baina, bai, hombre, normalean urtean zehar elkartzen gara talde txikietan, astelehenetik asteazkenera talde txikietan, eta ostiralean bai elkartzen garela bi talde handitan. Jende asko dago, orain parte hartzen, eta orduan, 150 pertsona baldin bagaude parte hartzen, 120, 60 pertsona joatea, ez dakit, orain ezagutzen ari ditugu errekurtso ez desberdinak, Aldezar elkartera. Joten bagara, 60 pertsona Aldezar elkartera aski, ez gara gehiago sartuko, baina 120 ez gara sartzen, orduan, taldeka egin behar ditugu gauzak. Baina bai egun horretan denak elkartzen gara eta aukera ematen dizu zure lagunekin egoteko edo ez dakit beti ez zara beraiekin egoten, orduan da aukera bat baita erreforzatzeko erlazioak. Baita beste elkartearen helburu bat, gu gara zubi bat, ez? Etortzen direnean, joten dira zubitik pasatzen, eta hor egoten dira ikusten zer zer gustatzen zait, non sartuko naiz, bai? Gure helburua da integrazioa non? Eguneroko bizitzan, bai? Ni Aldezarrekoa banaiz eta gaztea, saiatuko naiz joaten Aldezarreko elkarteetara, ezagutzeko ze aukera dauden, gero bera, parte hartzeko. Eta hori da, pizka bat, gure helburua. Eta hori da egiten duguna, baina baita non parte hartu, nora joan, ez? Ez duzu, igande batean, zer egiten alduzu, txirrindula hartu eta begira hemen, Zizurzendeako zonalde horretan, zenbat herri politak dauden, edo ikusi genuen Errenigamendia, hortik baita ikusten dira mendi desberdinak, animatu, horrelako aisialdi egunak izatera, ez? Hori da gure helburua, ezagutzea, hemen dauden gauza guztiak, ezagutzea lagunak, erlazioak izatea, eta animatzea baita beraien artean geratzen egun batean txirrindulekin edo ibiltzen joateko, ez? Adibidez, igande honetan geratu ginen Zizurren, eta Zizurretik Murura ibiltzen, izan zen ordu bateko paseoa, ibilaldia, eta oso polita da ibilaldi hori, eta erreza. Animatzea, gauza horiek egitera. Zuen elkartan egoten dira hori gehienez jota 2 urte, gero izan duzu aukera bertatik pasa den, pertsonekin egoteko, integrazio maila hori lortu duten, nola sentitu diren? Ikerketak egin ditugu baita horri buruz. Joan den urtean berez egin genuen bat eta elkartu genituen orain dela 3 urte eta 5 urte egon zirenak, aber nola zeuden eta nola zeuden orain eta baita nola 6 elkartean lagundu zioten. Eta komentatzen, gehienak, zegoen neska batek, neska da baino gehiago esaten digu hau, baina batek esan zuen eri orain, nire lagunekin, orain ez da orain 10 urte bezala, orain dela 10 urte, zure kontaktuak utzi duzun herriarekin oso asko zailagoak ziren, internet ezen hain, oraingo bezala. Baina orain daudela, konektatutak daudela, esaten dute, orain nire lagunak, bera zegoen unibertsitatean ikasten psikologia. Nire lagunak ja dituzte seme-alabak,
Eta nik ez nago horretan pentsatzen, ja, oso asko urrundu naiz, nire lehengo bizitzaz, orain, ara joaten naiz, eta orain han sentitzen naiz, pizka bat, kanpotarra. Baina hona etortzen naiz, eta oraindik kanpotarra sentitzen naiz, edo sentiarazten naute, Ja, batzutan daude gaixoak limbo batean, Bai, daude limbo batean, bai. Bai, zara, ja esarangoa, baina inoiz ez zara hemengoa izango, beti izango zara etorlea, betirako. Baina gehienak, askotan gertatzen da etorri berriekin, eramango dugu egitera, aterako dugu bigarren hezkuntzatik edo batxilergotik, ez dauka aukerarik, eta egitera, tailer bat edo... Eta pena bat da, bakarrik behar duten gauza da denbora. Denbora eta guk gure aldetik pazientzia izatea, Bi urte izan behar dute egokitzeko, ez badiegu bi urte horiek ematen, segurazki ez dute ikasiko, baina ez beraiek ez dutelako gaitasuna, Guk, gure sistema, ez dagolakoz ongi prestatuta beraien erritmo horiek ulertzeko eta asumitzeko. Errepikatu behar balin badu, errepikatuko du, baina lasai, eman denbora, Claro, pazientzia, Hori esaten ari diegu elkartean, orduan, gero ez badugu pazientzia hori, pikutara dena. Baina gehienak oso ongi, egiten ari zuten nahi zutena, gehienak lanean, ikasten, batzuk lanean, eta berez oso integratutak, bazuten bere kuadrilla, integratutak, hemengo nerabe bat bezala, Beren gauzekin, beren, denok desberdinak gara, hori da, baina bai, oso kuriosa izan zen. Eta esaten ziguten, zela familia handi bat bezala, Bereik etorri zirenea, zela bere familia. Leku bat joateko, lasai egoteko, begiratzen geniola, berari, bera zen modua, zuela fingitu behar lasai zegoela, eta berarentzako izan zela, hori, lasai egoteko lekua, Eta, indarra hartzeko, gero, eta oso, bai. Mila esker Maite, beti bezala pasada bat egiten duzuena, eta gainera primeran azaltzen duzu. Da oso polita, berez, esango dut, norbaitek nahi badu, hemendik, gonbidatzen ditut, abuztuko programan parte hartzeko, bagaude orain bolondresak hartzen, edo orduan norbaitek animatzen bada oso programa polita da, oso polita, oso gustora egongo dira, eta norbaitek nahi badu elkartera ditzea, eta ongi etorri emango diogu. Oso, Maite, mila esker, zorionak egiten duzuen guztiagatik, eta ongi izan. Eskerrik asko, Agor.